Gaurko deialdia izan da, hau Aratusteak Bizkaian lana, Labairu ikastegiak egin dauen lana aurkeztea. Lan hau bikotxa da, izatez liburua eta gero hemen barruan dauka DVD-a, liburuan azaltzen direnak azalduz, baina dokumental, reportaje antzera eginda ordu erdiko dokumental baten. Eta lan hau egiteko, egin dira, inkestak eta bideo jasoaldiak, Bizkaian Aratosteak indarrean edo oraindino ohituraz bizirik dagozan leku emblematiko batzuetan. Hemen liburuan dituzuen herriko aitamenetan dituzue Mundaka Markinako antzariokoa Lekeition bezaguna da, baina iraileko jaietan, baina Markinan antzariokoa daukagu Aratostietan. Eta Lekeition be, hango estudiantinaren zera eginda, Mundakera azken baten esateko moduan Kosta Herria da, gero Ermuan diak, edo Zurrandiak, gero Trapagaranen, hau da, Bizkaia ez da bakarrik euskerazko jatorrian bizidan zera, erromantzesko eremu bat bebadago, eta hor Trapagarango Karraskolendaz, azken baten Karnestolendaz horren. Aratuste, Bilboko Aratuste urbanoa ere, tratatzen da, labur-labur, ez da. Bizkaiko Foru Aldundian uste dugu kultura ere gizarte kohesioa eraikitzeko eta sendotzeko ezinbestekoa dala. Euskaldunen nortasuna gure hizkuntza eta gure kulturarekin eraikintzen da. Horregatik berresten dugu betidanik egin dugun euskalgintzan babestu eta suspertzeko apostua.